die jokaldiei amaiera eman, eta lehenengo 45 minutuetan birritan bakarrik eman dio lana kontrako atezainari. Nando saiatu da kontraerasoan, baina gola bagune bakarra izan du. Julio Cesarrek asmatu egin du burukada eder batekin, eta atezainara uste dut zerbait entzutu dela. Nik ez dut ezer esan. Ez dut zantzuten. Nik zure irratia besterik ez dut entzuten. Naska egin daraukazu kirolekin. Beraiek dira ez dituzu entzuten. Ez dakit zergatik kasu egiten dizudan. Carmen, hizketan ari dira. Aizu, normal hizketaritzea. Ikasten ari badira komunikatu beharko dute, ezta? Andrés! Torri hona! Argia itzalita dute. Begira, Mirenek esan du, agian gaur, goiz lokartuko zirela bihar azken errepasoa emateko, goiz jekitzeko, lasai. Errepasoan... Barrez ari didata. Ba hori, azterketak urduritasuna izango da. Baina, ze urduritasun? Zurea! Lo egingo duzu bengoz, sartu barrura! Carmen. Ai, ama. Hauek zer dira, nobioa? Lagunak dira. Txikitatik elkarrekin dabiltza. Egon lasai, ez da ezer gertatzen. Zure alabak badakiz egiten duen. Zer esan nahi duzu? Agian egiten ari direla. Xilik, zen eraika belarria luxatuta egotea. Eta zen porta guzura eta. Ze? Pero... Musika jarriko eta zentzuteko, bale? Baina nola jarriko ez du musika ikasten nahi eta? Baina... Ez, nixot, Toni. Xilik. Aizu, zure aitak ez aldaki batea gaudela. Nire aitak ez du ezer jakin nahi. Enteratuko zure aitak. Kandela. Horrentxe, ikusiko zure aitak. Praketxa. Edozein gorputz, likido batean murgilduta. Bai, baina, berdin aldu ze gorputz. Beraien gorputz eta zezketan ari direla, Carmen. Archimedesen printzipioa. Edozein gorputz, Guste? Fizika ikasten ari dira. Eta gulotara. Fizika edo kimika. Itzali argia. Indar gorakor batek bultzatua izango da. Bai. Baina, murgildu beharrekoa ez altzen ba, harri bat. Ai, ama, Peru baina zeuna zauden. Baina nola zoaz, Andrés? Miren, sartzera noa, Ondo zaudete? Zerbait behar duzue? Bai, eta ondo gaude, ikasten. Nahi baduzue lagunduko dizuet, Lasai, moldatuko gara bakarrik, bai? Ez duzu eba izango goxokitxoren bat hortik ez du kanabileta. Begira, Andrés,
aurkitu dut ni gasaki bat. Hala, guazen lotara. Bai, gu ere lotara joango gara, ezta? Bai, ja, logure naiz. Venga. Ba, nahi baduzuen lagunduko dizuet azpiko oea ateratzen, Bai. Ez, aita egingo dugu guk, egon lasai. Ez, oso lasai nago, oso lasai. Bi oe, Guazen, Andres. Banoa. Atea irekita utziko dizuet, hau oso kargatua dagotera. Bi oe. Ondolo, inaitxa. Jo.